Maite dugun Gipuzko hau egiteko ezinbestekoa da Irun, eta ezinbestekoak zarete zuek guztiok. Euskal Herria Bildu indartsu bat beharrezkoa da Irunen, Euskal Herria Bildu indartsua izan dadin Gipuzkoan. Irunen etorkizuna baldintzatuko duten akordioetan Euskal Herria Bildu ezinbestekoa izango da. Gu baldin bagaude, akordioiek erantzun egingo diotelako jendearen beharrei. Gu baldin bagaude hori bermatuta egongo delako. Irunen erabakigarria izatea, Gipuzkoan Euskal Herria Bilduk lortuko dituen emaitza are hobeak izatea ekarriko duelako. Maiatzaren 28an, Irunek mezu argi bat bidali behar dio Euskal Herriari. Ez da etorkizuneko akordiorik egongo herri honetan Euskal Herria Bildurik gabe. Ez da etorkizuneko akordiorik egongo Euskal Herria Bildurik gabe.